Ezekiel amala urteko mutikoa da, eta beti arroxez jazten da. Ezekielek hiru lagun gehiago ditu, eta hauek dira, Leon, Etxe eta Ola. Ezekiel bere ama eta bere arreba Mariarekin bizi da. Ezekielek neska bat du gustuko, Elena izenekoa. Ezekielek bizarra zuela ikustean Gillete Venusarekin moztu zuen. Ezekielek eta bere lagunek apustu bat egin dute, ea nork ematen dion lehenengo musua neskato bati. Eta horretarako zerrenda bat prestatu dute eskolako neske politenen izenekin. Ezekiel, Leon eta Ola konturatu dira Etxe pertsona batekin geratu dela, eta zelatatzera joan dira.